Vallecas auzo handira etorri gara Madrilen. Bertan bizi da egun Jon Fernandez. Jonfer, boxeolari etxebarriarra. Basauri ondoko Etxebarri herrikoa dugu Jonfer. Nemeretxe urtegaz oso txikia nintzela, ez nebala gogor jotzen, baina, bueno, ni esan nuen ez, profesionaletara joango gara, eta, bueno, ondo irten da. Espainiako txapelduna naiz, munduko txapelketa Silver Mailan eta munduko txapelketa Junior Mailan. Hamalau borroka egin ditudaz, denak irabazi eta bueno, azken hamabiak kau bidez irabazi ditut. Jendea esaten eban ez nebala jotzen, baina bueno, azkenean ikusten da baietz. Adituek diotenez, etorkizun handieneko euskal boxeolaria. Azkenean pertsonalki aldaketa bat behar nuen, eta bueno, tininekin, entrenatxelarekin, ba ondo konpontzen ginen, askotan nitz egiten genuen WhatsAppetik, eta bueno, aldaketa bat. Egun batetik bestera, esan nuen Madrilera, eta Madrilera etorri nintzen. Vallecasen, Detroit izeneko gimnasioan aritzen da egunero entrenatzen, mundu mailako txapeldunak prestatu izan dituzten entrenatzaileekin batera. Tinin Rodriguez da berea. Boxalariaren bizitza oso garestia da. Fisio, elikadura, elkagai onak erosi behar dituzu. Azkenean gu jaten duguna gara, eta ez badozu desente jaten, ez duzu ondo gero gimnasian renditzen. Boxalaria ba, kobratzen dugu borroka daukagunean. Ez badaukagu borroka, ez du kobratzen. Eta galtzen badozu, urrengo borroka ba, zure katxea, esango dugu horrela, ba, jisten da. Eta irabazten badozu, ba, egotzen da. Pues me ha dicho Jonathan que tiene diseños para enseñarme, para camisetas nuevas y eso. A ver qué me va enseñando y a ver qué hacemos. Bueno, lo que quedéis. Si quieres hacer una nueva, pues... Yo pues creo fenomenal. Que sí, para antes de Navidad, una sudadera. Hombre, estas se han vendido bien al final. Yo creo que hay que hacer. Ni además te lana egiten da, eta bueno, azkenean bien artean konpontzen gara. Gubia bakarri gauz, eta bueno, ez dugu asko gastatzen, baina bueno. Bueno, entratxera noa eta gero ikusten gara. Vale, vale. Guk etxera guazen, eh? Agur. Guazen, agur. Venga. Oso zaila da boxoaz bizitza, baina, bueno. Ni uste jendea pentsatzen da askoz begiago irabazten dugula, errealitatean irabazten duguna, baina. Urtarrilean, Jonfer, New Yorken mundu mailan puntaren puntan dagoen aurkari baten kontra lehiatuko da. Meka, boxaren meka, eta bueno, oso pozik hamalau borroketatik bairu hor izan da. Borroka horretan, diru poltsa polita egon liteke. Hau da, irabazlearen zatez ezik, baita galtzailearen zatere. Hemen 8.000 pertsona sartzen dira. Hori oso nagusiak dira. Zein da baina Jonferren helburua? Munduko txapelketa izatea. Txapelduna izatea. Asko falta zaizu, hortarako? Horrela jarritzen badugu, espero dut urrengo urtean edo urrengoa, no? Bi urte barru oportunitatea aukitzea. Horrekin konformatzen naz. Ni ustez, boxoan ezin dozu esan, hogeita man urtekin itxiko dut. Igual hogeita man urtekin, zure borrokarik oberena ekonomikoki hartzen dozu eta ezin dozu ez etxezan. Esan bezala, boxeoan gailurrera ailegatuzkero, posible da, diru poltsa handia duten borroketan parte hartzea. Eta bertan, ez soilik irabazleak, borroka galtzen duenak ere diru kopurua handia jasoko luke. Baina noski, boxeolari gehienentzat, oso zaila da, ia ezinezkoa, inoiz halako aukerarik suertatzea. No, pero hemos trabajado bien al final. Bueno, John. Bueno. Galarte, txapeldun. Bueno, hasta mañana. Hala, hasta mañana. Ez dut pentsatzen beste bizitza bat. Osea, ez dakit. Deskantsuan nagoenean ezin dut deskantsatu. Osea, tinin eta nire emazteak bai da nire entrenatzailea, beti deskantsatu, baina eske ezin dut. Bi egun jarraian etxan nago eta ja hirugarrenean esaten dio da, txakurrekin noa eta korrikara egitera noa edo zer bai. Ezkena nire bizitza da eta ez dakit beste gauza egiten.